Kaixo, Nadia, Maili, eta gaur paella bat egingo dugu. Hastera goaz. Noia. Gure osagaiak tomate kipularekin, pariskoa, olioa eta arroza dira. Lehenengo olioa botako dugu. Ondoren, tomatea eta kipulak botako dugu. Orain ondo nazkatuko dugu. Lehenengo mariska botako dugu. Eta gero, perejila botako dugu. Ora. Arrozezko 3 edalontzi botako dugu. 1, 2, Ja. 3. Orain ura botako dugu. Orain gure paella epainiko dugu. Hau gure paellaren emaitza da. Eta gustatu baiatzue, emon like eta jarpidetu.